AZK podcasta. Komunikazioa gertu. Kaixo entzuleok, ongi etorri komunikazioa gertu saiora. Lehen saio honek berezia izan behar du. Eta horretarako gonbidatu ezin bereziago bat, ekarri dugu gaurkoan. Etxekua, gertukoa, gurean 7 urtez lanean ibilitakoa. Ongi etorri, Xabi. Eskerrik asko. Poz-pozik jarri dituzu AZKako lankideak bulegoan sartzerakoan. Bueno, ni ere nahiko pozik. Azken aldian COVID-a dela eta zin bilerak hemen egin, beraz aspaldiko berriz ere buelta. Aurkezpen handirik beharrez duzun arren, Xabi, aurkeztuko duzu zeure burua labur-labur? Bueno, Xabi goa naiz, Aramaioarra, 30 urte ditut, gaur egun Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean dihardut lanean, aurrez hemen aritu nintzen 7 urtez lanean, eta lan mundutik kanpo bertsolaria ere banaiz. Komunikazioaren esparrua bere osotasunean egunerokoan lantzen dozu zeuk. Baina gaurkoan markagintzaren inguruan edo ingelesez esaten den bezala brandingaren inguruan berba itxera etorri zara AZKako komunitatearen taldera. Konta iguzu, Xabi, zela sartu zinen zu, nola murgildu zinen zu markagintzaren esparruan? Hemen izan zen. Lanean AZKan hasiera batean komunikazio plangintzekin eta hasi nintzen lanean, da pixkate arlo horretan sakondu nahian, markagintzarekin topo egin, eta gehiago jakin asmoz, bezeroei zerbitzu hobea eskaini asmoz, hori lantzen hasi ginen, bertako batzuk, eta horrekin hasi nintzen. Zer da marka bat gaur egun zuretzat? Hainbeste urteetako esperientzia eduki ostian nola definituko zenukezuk marka bat zer dan? Askotan besteen esalditara jotzen du hitzak topatu nahian, eta seguruenik Amazoneko buru den Jeff Bezosen hitzak agian esaten dut ondoen zer den, gu ez gaudenean gu handik bestek esaten dutena, esan zuen behin arek. Izan daiteke hori, eta bat nator horrekin, agian ambiguo geratzen da eta potolo hitz horietan, eta orduan lotuko nuke esperientziarekin. Hau da, baldin eta erakunde bat bagara, erakunde horrek izan ditzazken touchpoint desberdinetan, pertsona batek, bezero izan edo ez izan, dituen esperientzia horiek, guztiek batera osatzen duten pakete bat demagun. Eta hor elkarrera egiten duten espazio desberdinek. Eta zer uki behar dau marka batek pakete hori, aipatu osun pakete hori, zer ezaugarri uki behar dau horrek bestengandik ezberdintzeko? Nik uste, kasu bakoitza oso desberdina behar dela izan, tokian toki, kasuan kasu, egoerak denboran zehar ere aldatu dezakelako egoera, orduan ez dut uste dago Nikola barita magiko bakarra. Seguruenik koherentziarekin eta konstantziarekin lotura asko izan behar du, baina aukera desberdinak egon daitezke. Iruditzen zait, marka baten definizioan, territorio egoki bat definitzeak baduela zer esan asko, baina ulertuta etengabe elkarrera egiten ari diren aktore batzuk garela edo direla erakundeak eta markak, kasu honetan, ez dut uste dagoenik barita magikorik. Juan Benavides Delgadori irakurren horreko batean, berak irudikatze zuela marka edukiak sortzeko eszenario bat, non gizartea, markak bera, bezeroak, elkarrera egiten ari ziren, da nolabait erdigunean, ez duzu. Hau horrela bada, eta nik horrela ulertzen dut, espazio horretako aktore bakoitzak gauza desberdin bat egiten badu, denbora den zehar, tokiaren arabera, ez dut uste barita magiko bakarra dagoenik, baina bai izango nuke hori, territorio ondo definitzeak ekartzen duela nik uste dut oinarri bat hortik aurrerakoa eraikitzen jarraitzeko.
Iban Diazen, markagintzan aditua den Iban Diazen The Power of Business ikastaroa egin zenuen, hemen, zeunden bitartean. Uste duzu egun daukasun ezagutza hori jasten lagundu zizula ikastaro honek? Bai, nik oso gomendagarritzat daukat ikastaro hori, batez ere prozesu bat proposatzen duelako, bai iaz argitaratu zuen liburuan, zein Iban Diazek eskaini izan dituen ikastaro desberdinetan, berak azkenean definizio horren baitan marka baten kudaketa eta sormenerako plantatzen du prozesu bat. Eta prozesu horrek nolabait, ardazten du bera plantatzen duen langintza. Orduan, nik uste ikastaro hori egin izanak batetik sakontzeko aukera bat eman zidala niri pertsonalki, baina zetakari ere. Eta iruditzen zait prozesu bat ekarri zuela, gero bere horretan aurrez geneukan jakintzarekin pixkat moldatu genuena eta gurera ekarri genuena, baina prozesu bat eskaintzen duela askotan intangibleen mundu hontan lurreratzen saia diren kontzeptu batzuk definitzeko. 7 urtean zehar, suposatzen dut, markagintzan inguruan proiektu askotan ibili zinala lanian. Badaukazuela estimu bereziarekin gogoratzen duzun proiekturen bat? Nik uste proiektu bakoitzak bere horretan momentuan bizi duzunean, badela berezia. Baina baditut pare bat, oso gogoan seguruenik nola eman zen ikusi ondoren, ez? Adibidez, oso gogoan dut emunen eman genuen prozesuan nola barruraino sartzeko aukera eman ziguten eta, esentzu metaforiko batean bilustera pasa ziren eta nola presta agertu ziren benetako prozesu batean kokatzeko. Gogoan dut baita adibidez, Debagoina Goiego eta markaren sormen prozesuan hainbeste eragile egonda, nolako gaitasuna egon zen, prozesua sinisteko eta prozesuan zehar oztopo bat nabarmena agertu zenean geratu eta horri heltzeko, ez duzu. Joño, hainbeste eragile batzen dituen mahai bat, eta ez edozein eragile, baiara hontan, etorkizuna begira jarri direnak, nahikoa lorpen iruditzen zaidala. Gainera, prozesuan sinesten eta oztopaten aurrean geratu eta inertziak esaten digu aurrera, eta hori egin beharran geratu eta berdefinizio bat planteatzea, bere momentuan lan mardula izan zen, baina gero ere ikuste duzut ez duzu, hau da pustu bat ganora segita. Eta agian estimu berezia horregatik, ez? Egiteko moduak lanerako horrentzaio esala, eroso zilako, zaindu gintuztelako, eta haiek ere sinistutu zutelako prozesuan. Esan lehike orduan profesionalki bai, baina pertsonalki ere ekarpen egiten da bela olako prozesuek? Bai, azkenean, saionen izena berak zen du, gertuk bi adira ditu, eta lehena fizikoki bi elementu elkarrengatik hurbil egotea da. Eta prozesu hauek pertsonak erdigunean dauden enean, pertsonaletik ere badauka, eta hori ere bada aberasgarri. Amaitzeko, Xabi, komentatutako hau guztia, eredugarri lantzen dauen markaren bat, aipatuko zenuke, badukazu markaren bat pixkat esaten dozuna, hau da benetan marka eredugarri bat. Kosta itxen zaizu, ez da? Askotan begia joate zaizu, akatxetara edo, ez? Parkatu. Eta, edo estela oso, eredu puntual haundi eta estrambotikoetara. Segurenik tokian toki, enpresa txikiek asko sobeto lantzen dituzte gauza batzuk, guk uste duguna baino, batetik koherentzia bat bermatzen dutelako, edo ez dagoetelako besterik hori izatea baino. Aldiz, marka ezagun bat, denontzako izan daiteken ezagun, eta pixkate referente ikusten dudana, batik bat
bere marka oso modu koherentean darabilelako egiten duen guztia, Patagonia izan daiteke. Iruditzen zait urte luzez apustu egin duela jasangarritasuna ardatz izatean, bai bere lan prozesu, produkzio prozesu, zein salmentari dagokionez, eta apustu hori nabarmena dela. Orduan, bat aipatzekotan agian hori aipatuko nuke. Gero seguru txikira jota baduela beste kasu batzuk ez, azte hona adibidez Pepefonek egin dituen hainbat kontu nahiko azpimarragarri izan dira Ukrainiako gerraren arira, badaude konsumoko hainbat enpresa agian txikiago, ez daukatera inbesteko jartunik ere gauza ederrak egiten ari direna, baina bat aipatzekotan bagian Patagonia. Hau izan da guztia, Xabi. Labur, baina zenbat eta ze ondo azaldu diguzun. Bueno. Plazerra izan da zu hemen ideukitzea eta badakizu besuak zabalik jasoko zaitxugula hemen beti. Eskerrik asko, Xabi. Zuei.